Arratsaldeon, LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko eguna da gaur maiatzak 17. Eta LGTBI mugimenduak kezkatuta gertu dira gorroto diskurtsoaren igoeragatik. Baita komunikabidek kolektibo horien aurkako erazoi ematen dieten trataragatik ere. Gaurko egunean asko izango dira genero aniztasunaren alde eta LGTBI fobiaren aurka Euskal Herrian zehar egingo diren ekimenak. Hiri, herri eta auzo askotan aldarrikatuko dute sexu eta genero berdintasuna. Esaten dute guzti adreilu bat jaurtik izoetan zehar luzatu ziren istiluak. Stonewall es sin duda un hito en la lucha transmoyobaribí, pero no la única. Antes y después ha habido diferentes momentos en los que las personas trans, maricas y bolleras hemos tenido que enfrentarnos al sistema. En el mundo occidental tuvimos más Stonewall. Acababa con la vida de la travesti Francis Vadillo en Errentería. Si hace 50 años este colectivo se levantó frente a la norma, hoy, desde el orgullo de estar y ocupar las calles, debemos reivindicar que la lucha sigue, que Stonewall no fue el inicio, pero desde luego los Pride no van a ser el final. Stonewall Mugarri, Francis Gogoan, Kale eta Narro, la lucha sigue. LGTBI kolektiboaren aurkako erasoen gorakadaz ohartarazi du ikusgune Gasteizko LGTBI fobiaren aurkako behatokiak. LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko egunaren harira. Naia Torrealdai Euskal Herriko bilgune feministako kidea. Pandemiatik nik esango honek intentsifikatu dela, bai eraso homofobo, bai eraso lesbofoboak handitu direla, intentsifikatu direla, eta bueno, azken egunetako eraso honek, baina niretzako oso larria bai da, Bilbon gertatu izan dela, zenbat hildako, horrelako kasu grabe baten eta zelako isiltasuna egondan, horren besterako kasu heltzeraino eta jendartean egondan isiltasuna horrelako gauzak gertatzen direnien kalea hartzeko ez gaitasune horretatik, eta nik esango honeke inoiz baino importanteago dela gaur egin diren mobilizazioetara eta egingo diren mobilizazio deialdietara agertzea, kainako 28ko plataforma gehienek deitu da bienetara eta indarkeria hori bizirik dauela ikustarazteko bai. Atzo gainera, Uribarri Ganboako urtegian gertatutako eraso homofobo bat salatu zuten sareetan. Eta gaur Donostiako Ondarreta hondartzaren inguruan igandean gertatutako beste eraso baten berri eman dute, ez Tirana Gasteiz. Sare sozialetan jakinarazi duten arabera, igande arratsaldean Arroiabeko hondartza nudistan bikotekidearekin zebilen gazte bat, harri batekin eraso eta marikonde mirda oiukatu diote. Horren harira gaur homofobiaren aurkako nazioarteko eguna izanik, ikusgune Gasteizko LGTBI fobiaren aurkako behatokiak Gasteizen sexu orientazioaren eta genero identitatearen aurka izandako gertakariei buruzko 5. txostena argitaratu du. Datu horien arabera, 2021 intzidentzia LGTBI fobiko gehien izan dituen urtea izan da, izan ere guztira 27 kasu erregistratu dira Araban, gehienak Gasteizen. Horrekin batera ikusgunek transfobiak ere gora egin duera adierazi du. Bestalde, abortuaren lege berria onartu du Madrilek, emakumeen eskubideak bermatzeko. Presazko bidetik tramitatu dute arau berria eta abortua zarago hainbat neurri jaso ditu, sexu heziketaren, osasun menstrualaren eta antisorgailuen alorretan. Hoy también aprobamos en el Consejo de Ministros y Ministras la nueva ley del aborto,
es una ley para la garantía de los derechos sexuales y reproductivos de las mujeres, que, como saben, son un medidor fundamental de la calidad democrática de un país. El derecho a decidir sobre nuestros propios cuerpos forma parte de nuestro derecho fundamental a la salud, pero además es la puerta de entrada al ejercicio de otros muchos derechos en la vida cotidiana de las mujeres, el derecho al trabajo, el derecho a la participación política, y, por tanto, estamos haciendo una ley para garantizar que las mujeres pueden vivir mejor y para garantizar que las mujeres pueden desarrollar sus proyectos de vida con total libertad y con plena garantía de sus derechos. Zirriborroak hainbat eskubide aitortuko dizkio jendartearen erdiari baino gehiagori. Hala nola, hileko mingarriak dituzten emakumeek baja eskatuko ahalko dute. Eta haurdunaldia eten nahi dutenek oztopo gutxiago izango dituzte. Baina zer iritzi dute honetaz herritarrek? Bilboko kaleetan ibili gara. Dira gauzak, zentzugabekoa da gauza hauen kontra egoteak. Zitza erdia ibili naiz horren alde, ez naiz atzera bueltatuko. Nire ustez txarragoa da ume bat izatea, orduan uste dut hobeto dagoela abortatzea gurasoen baimenik gabe ume bat izate baino. Nik uste eta aurrerapen garrantzitsu bat dela, bai, uste eta 16 urtekin ja kontzientezala egiten duzun zure gorputzarekin, zure bizitzarekin, eta azkenean ume bat izateko nahiko gaztezea oraindik, eta uste eta aurrerapen nahiko garrantzitsua dela. Y creo que 16 años es todavía para mí una niña que yo creo que debe tener el consentimiento de sus padres. Bueno, nik uste dut gurasoak beti jakin beharko luketela zer gertatzen zaien bere umei, zeren laguntza handia dira beti, bueno, espero dut. Y todo me parece estupendo, hay que ir con los tiempos. Ustez oso ondo diruditzen da lege berri hau, ze gure decisión da, al final. También lo veo un poco peligroso. Bueno, ni ez nago ados, nire ustez, urte horrekin adostasun behar du gurasoengatik. Ondo iruditzen zait, eta ez dakit zergaitik beste pertsonek gizonak ez daukatenez hilekoa hori buruz opina behar dute. Hileko mingarri bat izatean nahiko gogorra den gauza bat da, eta bai baja bat eduki aldula hori pariatzeko edo. Entzuten dute, nire inguruan kostatuko da gehiago ze ezin dute ulertu. Gizonak izango balirakiko lukete baja eta 1000 bajas. Emakumeak aukera hori badaukate, kontratatzerako orduan, gehiago pentsatuko duzu. Nik uste dut abortoa eskubide bat dela, orduan doainik izan behar dela, eta horregatik ospitale publiko bat guztietan egon behar da aukera hori, uste dut. Azkenean uste dut hori eskubide bat dela eta guztion eskura egon behar dela, eta ezin da bakarrik leku zehatz batzuetan egon eta hiri batzuetan, azkenean ospitale guztietan egon beharko den zerbait dela uste dut. Oso ondo, nire sasoian Londresera joan behar zen, orduan hemen izan behar da, etxean eta baimen guztiarekin. Gaizaratuta, ostegun honetan Espainiako Kongresuak ikusentzunezko lege berriaren eztabaidari ekingo dio. Eta eztabaidaren atarian, legeak bere egin behar dituen ardatz nagusiak proposatzeko batu dira gaur Donostian hainbat eragile, Udan Eharbeo Donostia. Egun gutxi barru ekingo dio Espainiako Kongresuak ikusentzunezkoen lege orokorraren eztabaidari. Lege horrek eragin handia izango du euskararen etorkizunean eta azken hilabeteotan hainbat ekimen eta lanketa bideratu dira horri begira. Eta gaurkoan Donostiako kafe antzokian euskararen eta ikusentzunezkoen arloko zenbait eragile euskalgintzaren kontseiluarekin batera bildu dira. Legeak bere gain hartu behar dituen ardatz nagusiak zein diren proposatzeko.
Horien artean azpimarratzekoak aldez aurreko finantzazioari dagokionez hizkuntza gutxitu bakoitzari gutxienez 8% esleitzea eta bestalde diru publikoz egindako lanetan euskarazko, katalanezko eta galdizierazko bikoizketa eta azpidatziak txertatzeko betebeharra ezartzea. Jarraian xehetasun gehiago Paul Bilbao Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusiak eta Aldes Aginagalde Pantaiaz Euskarazeko bozeramaileak. Onartu behar den lege horrek benetan gurea eta gure bezalako hizkuntzen presentzia duina bermatuko badu, beharrezkoa da lege horrek elementu batzuk jasotzea. Besteak beste, bai finantzazio kuotei dagokienez, bai emisio kuotei dagokienez, beharrezkoa da gure eta gure bezalako hizkuntzek kuota zehatz bat izatea. Akuratzen dugu, edo estatzen dugu, finantzazio dagokienez 8% izan beharko lukeela, emisioei dagokionez, 40 orokorrean ez da gero, hizkuntza bakoitzaren kuota ere ezarri beharko den, bermatzeko berezko hizkuntza ofizial guztien presentzia izanen dela etorkizuneko ikus-entzunezkoetan. Horrez gain, streaming plataformetan geolokalizazio bitartez bertako edukiak nabarmendu daitezela, Euskal Herriaren kasuan, euskerazko edukiak nabarmendu daitezela geolokalizazioaren bitartez, edota momentura arte diru publikoz bikoiztuta edo azpidatzita izan diren eduki guztiak azpidatzi edo bikoizketa horiekin eskaini ditzatela derrigorrez. Estatuko telebista publikoari dagokionez, Klan TV aurrentzako kateak eduki guztiak euskerara bikoiztuta eskaini ditzala eta informatibo territorialak EAN eta Nafarroan euskeraz eskaini daitezela gutxienez. Bien bitartean, IAJak eta Espainiako gobernuak akordio bat erdietzi dute ikus-entzunezkoen lege proiektuari zeinbait zuzenketa txertatzeko. Ikus-entzunezkoen legeari zuzenketa sorta bat gehituko dio EAJak. Hain justu jeltzalek eta Espainiako gobernuak adostu dute legeari 55 zuzenketa txertatzea. Jeltzalek jakinarazi dute alderdiaren 3 helburu nagusiak lortu dituztela eta horien artean dira autogobernua babestea, EITBren autonomiari eustea eta ikus-entzunezkoen marko berrian euskararen presentzia areagotzea. Esan bezala 55 zuzenketa txertatuko dituzte, adostu dute 55 zuzenketa txertatzea eta Joseba Agirretxea diputatuak eman ditu akordioaren xehetasun gehiago jakinarazi du EAJak 58 zuzenketa aurkeztu zituztela, 58 zuzenketa partzial eta horietatik 55 adostu dituztela Espainiako gobernuarekin. Adierazi du beste 10 zuzenketea adosteko bidean direla eta elkarrizketan adri direla izan ere ostegunera arteko epea dute horretarako orduan itxiko baitute lege proiektua zehazteko epea gai ekonomikoetarako eta eraldaketa digitalerako batzordean. Testuinguru honetan Aitor Esteban Espainiako gobernuko EAJako bozeramaileak adierazi duenez akordioak haien nahiak ase ditu, baina ideala ez da. Beraz, uste dut lortu indugula alde batetik autogobernuare babesa, lortu dugule EITBko autonomia mantentzia eta gero ikus-entzunezko marko barrien euskararen presentzia areagotu dugule. Beraz, ez da guk egingo genduan legea, baina akordioa ontzat emoten dugu eta uste dugu gure 3 helburu horiek babestu dugu zela. Ikasi egitasmoak eta EHuk 2022ko udako topaketa pedagogikoen aurkezpen prentzaurrekoa egin dute. Elkarlanean 31 ikastaro antolatu dituzte. Uztailaren 4, 5 eta 6 izango dira ikastaroak Donostiako EHun. 22. udako topaketa pedagogikoen berri ematera gatoz gaur EHura. 31 ikastaro hauetan anitzak izango dira gaiak, artea, Montessori pedagogia sistemikoa, gogoetarako, zaintzarako ikastaroak izango dira. Sorrera, irakasle ezberdinen beharretatik eta Euskal Herri osoan zehar haur hezkuntzan eman den eraldaketa horri jarraipen moduan ikusten dugu. Elkarlanetik
sortutako udako topaketak dira eta elkarlan horretan ikastaro bat antolatu dugu. Lehen hezkuntza eraldatzen izenekoa. Azkenik matrikulaziorako maiatzaren 7 irekia da izen emateko aukera eta ikasiko weborrian dugu izen emateko aukera hori, ekainaren 15 arte, 3 bikoitza ikasi.eus helbidean. Ekonomia arloan berriz, ELA, Comisiones Obreras, LAB, USO, CGT eta ESK sindikatuek grebara deitua dute biharko Arabako metalgintzako sektorean lan hitzarmenaren blokeoaren kontra. Arabako metalgintza sektoreko 20.000 langile inguru deituta daude, grebara deituta daude, asteazkenean, maiatzaren 18an, 24an eta 26an deitutako 3 greba eguneko lehenarekin. Goizeko 5 eta 4 denean hasiko dira piketeak Mercedesen eta 11:30 abiatuko da Bilbo plazatik manifestazioa. Adostutako 9 aldarrikapenen artean, gutxieneko soldata 1.400 euroan jartzea, lanaldia murriztea eta lan osasuna bermatzeko neurriak ezartzea eskatzen dute langileek. Bestalde, Bizkaian ere greba egingo du metalgintzak, lan hitzarmenaren negoziazioa luzatzen bada. Lan jardunaldiaren beherapena, lan osasuna, berdintasuna, lan duina, lortuko dugu. Luchamos por unas condiciones laborales justas. ¡Aurrera! Bizkaian greba hotzak dira ere, Bizkaiko metalgintzako hitzarmena berritzeko negoziazio mailaren blokeoa salatu dute sindikatuek. Atzo 7. negoziazio bilera izan zuten. Gaur, Bizkaiko metalaren 7. bilera, negoziazio bilera izan dugu. Comisiones Obreras beste sindikatuekin batera, plataforma bateratua aurkeztu dugu. Beharrezkoa da soldatak eta eskubideak eguneratzea. Horregatik, patronalari erantzun azkarra exigitzen diogu. Aurrera! 22 egun greban egon ondoren, Irizar Hemolitiko langile batzordeak eta zuzendaritzak enpresako lan ituna berria sinatu dute bart, eta ondorioz langileek greba mugagabea bertan bera utzi dute eta gaur lanera itzuli dira. Gaur bilera egitekoa zuten Alkontzako langile batzordeak, enpresako ordezkariek eta lan ikuskaritzak, baina bertan bera utzi dute Comisiones Obrerasek ezin izan delako joan. Bada maiatzaren 23 atzeratu dute batzarra. Hau da, 25 kandidatuen epaiketaren bezparen egunean. A ver,
gaurko batzarra deskonbokatu dute, komisiones ezin zuen gaur. Eta Eusko Jaurlaritzak nahi dau komisiones egotea. Orduan, 23an jarri digute astelehenean, goizeko 9etan jarri digute batzarra Bilbon. Maiatzan 24an, momentuz dekogu epaiketa. Gu uste dugu etorriko dira Norgestion, Irizar momentuz ez da agertzen. Ez da agertu inoiz eta orain uste dugu ez dela agertuko. Mugimenduak antolatuta solasean ibili ziren Unai Apala Olaza eta David Fernández. Eta Euskal eta Katalan Errepublikei bide emateko aukerak aztertu eta orain artekoak hausnartu zituzten. Mainguru hau jarri gendun, egin gendun batez ere entzuten eztan diskurso bat, ezta? Eta zena diskurso hori, pixka bat partio politikoen kosmobiziotik aratago dijoana eta Euskal Errepublikaz ari dena, ez? Normalean beti politikaz ari gerenean eta Euskal Errepublikaren kontutaz ari gerenean beti alderdi politikoen galbaitik pasatuta ulertzen dugu dena, ezta? Eta pixka tortik alde egiteko eta beste diskurso bat entzuteko antolatu genduen, ezta? Eta gainera berezia izan zen zergatik, ez genuelako gaztelera erabili, ezta? Berak nik euskaraz egin nuen eta berak katalanez egin zuen, eta gero itzultzailea izan gendun, ezta? Beraz horre bai burujabetza ekintza moduko bat ere izan zen, ezta? El que pensem és que el govern de Catalunya actualment s'està fent trampes al solitari, que realment ens estan parlant d'una taula de diàleg que no existeix, que aquí li diem que és la taula de diàleg màgica. En realitat, aquest govern, que estan per un diàleg que s'ha de fer només quan ja has proclamat la independència i has fet efectiva, l'única cosa que està aconseguint, en realitat, és blanquejar tota l'activitat repressora de l'estat espanyol i del govern espanyol. L'únic que realment s'ha aconseguit de veritat amb això és que el Partit Socialista aparegui com un partit dialogant, que l'estat espanyol aparegui com un estat dialogant i a més, que no existeixi el problema català. I com us podeu imaginar, no es pot solventar un problema que no existeix. Ara mateix, ser català i voler la independència no és un problema, és una molèstia. I les molèsties es resolen internament. Per tant, el problema que tenim ara realment és amb els polítics independentistes que no volen fer la independència. Bestetik, korrikak euskaraldiari pasatu dio euskararen dinamika soziala hauspotzeko lekukoa, Goia Txurkijo ekimenaren koordinatzailea. Guretzat, norbanakoetzat bezala euskararentzat ere urte zailak izan direla azken bi hauek, eta hasteko nondik gatozen gogora ekarri nahiko nuke, ustut beharrezkoa dela gogoratzea aurreko korrika etzela egiterik izan, eta 2008ko euskaraldia egin genuela, pandemia gainera, baldintza berezi eta zailetan, eta esango nuke euskaraldiaren bigarren edizio horren lorpenik garrantzitsuena hori bera izan zala, ariketa bera egitea horrelako baldintzetan. Nazioartean berriz, Poloniak astebete barru erabakiko du Pablo Gonzálezi espezialdia luzatu ala ez.
Kultura arlora jauzi egin da berriz, poetak maiatzean jaialdiaren 10. edizioa abiatu da Araban. Hilabete osoan zehar poesia edatzeko eta poesiaren eta gizarte egunaren arteko lotura sortzeko helburua izango du jaialdiak, eta horrekin utziko zaituztegu. Badakizue nahi duzuen aldiro, zuzenean ala nahieran, jarraitu algaituzuela 11.eus atarian. Ondo izan. Poetak maiatzean jaialdia abiatu da Gasteizen eta Araban. Hilabete osoan zehar poesia edatzeko eta poesiaren eta gizarte egunaren arteko lotura sortzeko helburua izango du jaialdiak. Jaialdiaren hasierako pausuetatik dabil Elisa Rueda antolakuntzaren atzean. Duela 10 urte Gasteizen idazteko grina bai, baina elkartzeko tokirik ez zegoela ikusi zuen eta astebete irango zuen edizioari ekin zion. Poesia asko egiten da Gasteizen, eta talde asko daude, tailer asko, eta jendeak idazten du, Eta ikusi nuen hori, jendea zegoela idazten, baina igual ez zegoen leku bat ateratzeko. Orduan asmoa zen gure ahotsak ateratzea, plazaratzea festival honetan. 10. edizio berezi honek denetarik izango du. Poesia errezitaldiak, musika, poesia lehiaketak, erakusketak, dantza eta lantegiak eskainiko ditu adin guztietako jendearentzat. Horien artean, kristalesko orrialdeak egitasmoa nabarmendu du zuzendariak. Gauza batzuk egia da geratu direla, finkatu direla eta adibidez kristalesko orrialdeak. Eta hori sortu zen ez lehenengo urtean, hurrengo urtean, 2. urtean, eta da kristaletan poetak idazten dute haien poesia. Eta berezia da, ez da beste batek idazten duena, beste batena, baizik eta poeta berak idazten duela eta bere sinadura eta guztiz. Hiritarrei hitza emateko beste aukera bat ematen du jaialdiak eta era berean hiriarekiko pertenentzia sentimendua eragiten du Elisa Ruedaren ustez. Hitza ematea barruan bizi direnoi eta kanpotik ere orain etorri direnei oso polita da, batzen gaitu eta egiten da, ez dakit, pertenentzia modu bat poesiaren bitartez. Adin guztietarako jaialdia izanik, gazteen parte hartzea azpimarratu nahi izan du zuzendariak. Izan ere, uste baino gehiago gozatzen dute haiek ere literatura genero honekin. Begira, pentsatzen dugu gazteei ez zaiela poesia gustatzen, eta bai gustatzen zaiela. Egia da ez zaiela gustatzen, liburuetan dagoen bakarrik klaseetan ikusten dutena. Hori batzuentzat izango da erakargarria eta, adibidez niretzat hori zen nire lehenengo kontaktua eta hortik hasi nintzenik ja zaletasunarekin. Baina ikusi behar dute, sentitu behar dute poeta dela pertsona normal bat eta hitz egiten duela gertatzen ari diren gauzei buruz. Maiatzaren amaierar arte irango duen jaialdiak ekintza ugari eta askotarikoak prestatu ditu, bai Gasteizen eta bai Araban zehar. Denetarik eta adin guztietarako hori importantea da. Ume txikientzat, gazteentzat, helduentzat, artearekin, gormutuentzat, kalean, zein museoetan, leku askotan. Irakasle xelebre baten eraginez murgildu zen Elisa Rueda poesiaren munduan eta ordutik bereizi ezina izan da harentzat. Maite minduta geratu nintzen, ez irakaslearekin, baina bai hasieran Matxadorekin. Matxado zen niretzat aurkikuntza izugarria handia, eta gero ja bihurtu da nire bizitza da, nire bizitza eta poesia ezin ditut banandu. Nire bizitzan poesia da.